Korrika 2022an egingo dela esan zuen AEKak eta iritsi dira asteazkenarekin edizio berriko xehetasunak. Amurrion hasi eta Donostian amaituko da 22. korrika, martxoaren 31-tik apirilaren 10 egingo dute eta hitzekin izango du goiburu. Hala hitzetatik ekintzetara igarotzeko deia zabaldu du 11 egunez AEKak eta pare bat hilabete barru zabalduko dute egitasmoaren ibilbide osoa. Arratsalde-on guztioi urtebeteko atzerapenarekin, baina urten bai bueltan da korrika larrialdi linguistikoaren alarma gorria ohartarazi eta ernatzeko eskatu dute antolatzaileek bai herritarrei eta baita erakundei ere hala hitza eta ekintza izango dira aurtengo edizioaren muina. Eta hauxe da 22 korrikaren mezua. Hitzekin. Hizkuntza bat hitzekin osatzen da, baina ekimenek eraikitzen dute hizkuntza baten komunitatea. Euskarak aurrera egin nahi badu, euskaldun proaktiboak behar ditu. Konbentzimendutik ekintzara, praktikara jausi egingo dutenak. Eta Euskara hizpide Nafarroa hegoaldeko eta erdialdeko euskalgintzako beste 235.000 euro bildu ditu Herrigorak. Nafar hegoaldeko guzta Euskarari puzka kanpainaren ibilbideko bigarren edizio arrakastatsuenean 5.500 saski banatuko ditu Herrigorak, atzo agerraldi bidez zehaztu zuenez. Gainera, Nafar Parlamentuan 2022ko prestatu duten agenda aurkeztu dute ere, beraiekin izan da 11 lantaldea. Aurrerantzean jarraituko dugu ekoizleekin lanean, jarraituko dugu ze Nafarroak badu lurra eta oso emankorra eta aberatsa den lurra eta hori aprobetxatu behar dugu. Orduan, ekoizleekin jarraituko dugu euskalgintzarekin eta erronka nagusia da agerraldia. Eta agerraldia da bertako ager baskorunen bizi diren herritarrak eta biztanleak esaten digutena eiteko horragoaz. Aparte betikoa gertukoa euskaraz eskatu, euskaraz eskaini izeneko kanpaina abiatu du Eusko Jaurlaritzak Euskal Autonomia Erkidegoko 60 udal baino gehiagorekin eta merkatari elkarteekin Bilbon aurkeztu dute merkataritza sektorean lehen hitza euskaraz egitea sustatzeko helburua duen ekimena bingen Zupiria Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politikako sailburua eta Juan Maria Burto Bilboko alkateak egin dute aurkezpena. Bada gurean gaur magazinean Zupiria izan dugu gonbidatu nagusi eta alaxe mintzatu da egitasmoaz. Kanpaina bat aurkeztu dugu Eusko Jaurlaritzak eta Euskal Autonomia Erkidegoko dendari elkarteek eta udalek babestutakoa. Kanpaina bat izango da Autonomia Erkidego osorako, naiz eta herrialde bakoitzak eta herri bakoitzak aukera izango duen bere egoerara moldatzeko kanpaina hori. Eta bilatzen duena da, denda batera goazenean lehen hitza euskaraz egitea eta dendariak eta tabernariak ere gonbidatzen ditugu bezero modura sartzen garenean denda batean edo taberna batean lehenengo hitza euskaraz egin diezaguten. Horrez gain gizarte arloan, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan birusaren edapena esitzeko asmoz, bi neurri nagusi iragarri ditu Bart Osasun Sailburuak. Batetik prebentzio neurriak betetzerik ez duten ekitaldi jendetsuak bertan bera utzi edo atzeratu beharko dute, 150 kasutik gorako intzidentzia metatua duten herriek. Bestetik Jaurlaritzak COVID ziurtagiria ezartzeko baimena eskatu dio. Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiari gaueko aisialdian kontzertu aretoetan eta jatetxe handietan ez hartzeko besteak. Beste, ez goaz ongi eta neurriak indartu behar ditugu atzera ez egiteko. Hitz horiek erabili zituen Gotzone Sagardui Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailburuak atzo, COVID-19aren kasuen gorakadari aurre egiteko neurri berriak iragartzeko agerraldian. Neurri osagarriak gaur bertan sartuko dira indarrean, Jaurlaritzak kaleratuko duen agindu batean aisialdiarekin lotutako establezimenduei dagokienez, Sagarduik azaldu du, leku horietan zailagoa dela prebentzio neurriak betetzea eta aiseago transmititzen dela birusa. Horregatik ikusten du gobernuak egokia COVID ziurtagiria eskatzea. Honek baina hautsak harrotu ditu sektorean. Honekin batera, osasun sailetik
aste honetan bertan baimena eskatuko diogu Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiari jarduera jakin batzuetan COVID ziurtagiria eskatzeko. Bestaldetik nazioartean arreta jarriz, fokuak Bielorrusia eta Poloniaren arteko mugan jarraitzen du. Bielorrusia migratzaileak arma gisa erabiltzen ari da Poloniaz eta Lituaniaz mendekatzeko. Horiek Bielorrusiako oposizioa babestu baitute. Iraiaz geroztik Minsk hainbat herrialdetako migratzaileak pilatzen ari da, eta horiek munizio gisa erabiltzen Europako Batasunean sartzeko promesak erakarrita iritsi dira. Egoera hori iragan uztailean hasi zen eta harrezkero arazo txiki bat zen ariketa azaroaren 8an tentsioak gora egin zuen arte. Hainbat migratzaile Poloniaren eta Bielorrusiaren arteko mugara iritsi zirenean. Eren egun ehunka migratzaile iritsi ziren mugako pasabidera eta han Poloniaren ezezkoarekin eta milaka agenterekin topo egin zuten. Agente horiek herrialdean sartzeko edozein saiakera oztopatzeko prest daude gainera. Bart, poliziek ur kainoiekin jo zituzten mugan pilaturikoak adibidez. Erroburuekin bukatzeko berriz, kiroletan murgilduko gara. Izan ere, lehen mailako futbolariek ez dute baztertu grebara jotzea, ligaren profesionalizazioa blokeatuta dagoela iritzi dute. Hala, AFE sindikatuaren eta kluben elkartaren babesa dute jokalariek. Izan ere, liga profesionala izatea beste urrats bat litzateke, eta indartu egingo lituzkelan hitzarmenan jasotzen diren eskubideak. Gainera, txapelketari berari beste estatus bat emango litzaioke. Azken pausoa greba da egitea, baina espero dugu hortara ez heltzea, baina azkenean egin behar badugu egingo dugu, bestela ez dakigu zein bide den egokiena hori lortzeko azkenean. Eguneko lerroburuak horrela heldu diezaiogun eguneko argazkiari 2022an bai korrika egingo da eta gaur eman ditu AEKak xehetasunak bertan izan da Donostiako agerraldian. Udane Arbeo kazetaria zer gehiago dakigu. Bueltan da korrika, 22. korrika honek AEKak antolatuta Euskal Herri osoa zeharkatuko du 2022ko martxoaren 31an Amurrion hasita eta apirilaren 10 bitartean Donostian amaituta. Helburuei dagokienean korrika jaiotzetik izan dituen helburuak izango dira nagusi hala nola euskararen aldeko kontzientzia suspertzea eta euskaltegien eguneroko lana indartzeko dirua biltzea. Hori da, beraz, momentuz dugun informazio guztia AEKak aurreatu du pare bat hilabete barru zabalduko dutela egitasmoaren ibilbide osoa. Besteak beste, korrikako batzordeko kide Aitziber Balantzategik eman ditu 22. edizioko xehetasunak agerraldian, berarekin da orain Udane Arbeo kazetaria aurrera. Aitziber esan dugu, 22. korrika bueltan dela eta hautatutako leloa hitzekin izan da, nondik dator lelo hau? Alaxe da, hitzekin euskaraz gauza asko izaten dira, ezta? Hitzekin osatzen du batetik hitzak eta bestetik ekinak, ezta? Hitzekin egiten da hizkuntza eta ekinek egiten dute hizkuntza baten komunitatea. Eta hortik, ezta, bi hitzoiek elkartuta hitzekin euskaraz ere baduela beste ezanaia, ezta? Horrela lotu dugu, adibikatu dugu aurtengo mezua. Eta 22. korrika honetan Euskal Herrian oso maitatuak diren pertsonaia komenduko dituzuen nortzu dira horiek. 22. korrikak Pirritx, Porrotx eta Marimototz omenduko ditu. Bakizue, Aiora Zulaika, Jose Maria Agirretxe eta Mertze Rodriguezek osatzen dute. Pagliazzo hirukote famatua. 1987an hasi zuten haien ibilbidea, Lasarte horian, eta orduz geroztik 34 urte luzez aritu dira eta jarraitzen dute haien lanean eta gainera euskaraz. Ez da, garrantzitsuena guretzat euskaraz. Ekiten, hitz egiten eta eragiten. Eta datorren urteko korrika horretan izena emateko zeintzuk dira eman beharreko urratsak? Izena eman baino parte hartzea. Parte hartzeko modu asko daude eta guztiak jasota dauzkagu gure web orrian, irubebikoitza.korrika.eus. Parte hartzeko karrera bertan, korrika egiten,
Birus lagundu nahi bada ere, ezin dugu helburu hori astu, bai bizin bitartez, bai gure arropak erozten, korrika laguntzaile izaten, azken finean diru hori Euskara Eskolak eta gure lan aurrera ateratzeko lagungarri izaten zaigu, antolatuko ditugune kultura ekitaldietara joaten, hau da, parte hartzeko modu asko daude, ez bakarrik korrika karreran bertan egiten, eta guztiak edo bakoitzak nahi duena parte hartzeko gonbidapena luzatu nahi dugu. Eta nola ez, egungo egoera aintzat hartu behar dugu, datorren korrikaldi hau nola aurreikuspen dute? Orain arte egin ohi duzuen bezala egitea, aldaketarik izango da? Gure ohiko korrika egitea izango zen guretzat pozgarriena, eta printzipioz hori da gure asmoa eta helburua. Jakina, egon beharko dugu moldatzen, egoera, egon batetik bestera ikusi dugu, aldakorra dela, eta gu ere alaxe ibili beharko gara. Unean uneko egoerara moldatuz, tokian tokikoa, guztian ere ez dalako berdin izaten. Karrera bera oraindik urrun geratzen da, eta espero dezagun ordurako egoera danon hobe beharrez hobea izatea, eta bitartean, esan bezala, izango ditugun kultura ekitaldietan eta beharrezkoak diren neurrietara egokituko gara. Esan duzunarekin gelditzen gara, mila esker Reitziber. Eskerrik asko biei, gertutik jarraituko ditugu korrikaren bueltako berriak. Bestaldetik bingen Zupiria Jaurlaritzako bozeramaile eta kultura sailburuarekin heldu diogu lehenxeago gaiari. Betikoa gertukoa euskaraz eskatu, euskaraz eskaini deitura horrekin kanpaina abiatu du Eusko Jaurlaritzak, Euskal Autonomia Erkidegoko 60 udal baino gehiagorekin eta merkatari elkarteekin. Bilbon aurkeztu dute merkataritza sektorean lehen hitza euskaraz egitea sustatzeko helburua duen ekimena. Iker Aginaga kazetaria izan da bertan. Merkataritzan euskararen erabilera bultzatzeko kanpaina abiatu du Eusko Jaurlaritzak EAEko hainbat udal eta merkataritza elkarteekin batera. Bilbon aurkeztu dute betikoa gertukoa eskatu euskaraz eskaini euskaraz ekimena, eta hain zuzen Bizkaiko hiriburua izango da bertan parte hartuko duen udalerrietako bat. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako beste 60 udal baino gehiagorekin batera. 60 dira zuzenean ekimen honekin bat egin duten udalak. Baina aintzat hartzen baditugu baita ere UEMaren bitartez datozenak, edo mankomunitateen eta kuadrilen bitartez datozenak 100 gora dira. Bada zerbait? Gure hizkuntzak Bilboko kaleak betetzea nahi dugu. Gure egunekoaren parte izan dadila. Euskarari egunekorotasuna ematea eta hala bere erabilera normalizatu dadila. Iaz abiatutako bideari jarraiki antolatu du Jaurlaritzak aurtengo kanpaina. Izan ere, helburu horrekin egin zen iragan urtean antzeko ekimena. Aldiz, pandemiak ekintzaren eragina asko mugatu zuen eta aurten indar berrituta eta erkidego osoko udalen eskutik ekingo diote sentsibilizazio kanpainari. Hain zuzen, gertuko merkataritzan jarriko du fokua ekimenak, betikoa eskatzeko aukera ematen duten establezimenduetan alegia. Herritarrek ezagunak dituzten zerbitzuen gertutasuna baliatu eta inguru horietan euskara txertatzeko helburua izango du kanpainak. Momentuaren ezaugarrietako bat da, Gabonetara goazela. Gabonetan erosketa gehiago egiten ditugu, ondoren merkealdiak eta rebajak etorriko dira, eta horietan ere merkataritzaren arloan egoten den jarduera handiagoa izaten da, eta iruditu zaigu, une hau aprobetxatu behartzela baita ere, euskararen inguruko mezu hau bidaltzeko. Sailburuak aipatu duenez, Eusko Jaurlaritzak martxan jarritako eremu sozioekonomikoaren planak agintzen du garrantzitsua dela merkataritza eta kontsumo eremuetan zerbitzu hizkuntza euskara izan dadin sustatzea. Eta eskakizun horri erantzunez, eginda kanpaina hau. Palomari eskatu lebatza, begian ikusia freskoa den. Eta kontuz bidea gurutzatzerakoan? Zer jarriko dizut, Xabi? Bada merkataritzaz eta euskara zen zuzen ere 18. mendeko merkataritzan euskara erabiltzen zela azaleratu dute euskaltzaindiak kaleratutako gutun bildumek iraganeko garaietan eta euskararentzat bereziki ilunak ziren aldietan ere euskara erabili egiten zen esparru sozialez haragoko giroetan. Hala berretsi dute euskaltzaindiak Nafarroako gobernuaren laguntzaz argitara atera berri dituen bi liburuek. Biak ala biak 18. mendearen ondarretik
hasieratik, 19. mende hasierara bitartean Jose Ramon Minondo Goizuetarrak idatzitako gutunetan daude oinarriturik. Merkataritza kontuei buruzkoak dira idazkiak 300-tik gora, Oiartzunen jarduten zuen burdinola batean girotuak. Horrez gain euskara hizpide dugula 435.000 euro bideratuko ditu Errigorak berriz ere, Nafarroako erdialdeko eta hegoaldeko euskalgintzara. Azken kanpainan banatutako 15.500 sariei esker, egitasmoko kideekin izan da hamaikako lantaldea. Gaur egun polita bizizan dugu, pixkat ikusten igalelako Errigorak bere hasierako proposamenak mantendu, handitu eta sakontzen ari delako eremu guztietan. Alde batetik ekoizleen egonkortasuna bermatu, bidezko prezioak bai ekoizpenaren kate osoan bermatzeari begira pausoak ematen ari ditu. Nekazaritza ekologikoan aurrera pausoak ere egiten ari ditu, bertako produktuak, bertako merkaturako bidean pausoak ematen ari ditu, eta baita ere gure ager zonalde zabalontan euskara normalizatzeko bidean pausoak ere ematen ari ditu. Bai ekoizleokin gure lantokitan euskara normalizatu eta baita erabilera eremu publikoetan bestelako proposamenak sortuz, agerraldiaren bitartez. Eta beraz, horren laburpen bat bizi izan dugu gaurkoan, eta egia esan bide honean goazela erakusten duen arratsaldea bizi dugu gaur. Etorkizunari begira, oain arte bai egia dela, oain dela 2 urte arte ere, edo Errigora zen pixka batez, ekoizleak, erosleak eta euskara barne behiltzen zituen, nola esan, matrimonio bat edo. Baina duela 2 urte hasi ginen, beraiek eskatu zuten ez, Ager Baskoruneko biztanleak, hau da, zonaldez euskalduneko Erribera eta erdialdeko, Nafarroko herrialdeko biztanleak eskatzen ziguten bai dirua oso ongi, eta gero zer, eta kalean gure umeak zer, eta nola inen dugu, ez? Orduan, ateratzen den diru zati bat ere horretara doa zuzenean, ez? Agerraldira izeneko ekinmenera. Eta agerraldian, aurten sartadudako kalizendegiak adibidez horretan inbertitu da, 18 ludoteka, herri ez euskaldun horietan umeak euskeraz eta hitzeko, Tuteran bi futbol talde, bat neskena eta bestea mutilena, eta horretara etorri gara, nahikoa dela esatera, eta orain beraiei tokatzen zaiela. Ordea Ipar Euskal Herrian Iñakik eneizki antikonstituzionala bere izenean ezartzea lortu du Kontseilu Konstituzional frantsesak, antikonstituzionaltzat jo zuen maiatzean eneizkidun izenak. Eta abizenak akta zibiletan inskribatzea oztopoak oztopo Iñaki Tikoiperen gurasoek, Baionako herriko etxean semearen izena euskarazko grafian ezartzea lortu dute, epaitegitik pasa ostean. Iñaki Eñaut, Beñat bezalako izenak erregistro zibilean inskribatzea guztiz normala da Hego Euskal Herrian, Pirinioen iparraldean aldiz. Kontseilu Konstituzionalak maiatzaren 21 eman zuen ebazpenaren kontra jotea esan nahi du, hartutako erabakiaren arabera frantses alfabetoan agertzen ez diren zeinu diakritikoak dituzten hizkiak izenetan ezartzea antikonstituzionala baita. Maiatzeko erabakiaren aurretik eneizkia duten izen gutxi batzuk inskribatzea lortzea posible zen epaitegitik pasa ostean, baina ez zen espero konstituzionalaren ebazpenaren ondoren ere egin ahalko zenik. Aldiz, ustekabean, konstituzionalaren ebazpena beharrean, Lapurdiko hiriburuko prokuradoreak, Baionako auzitegiak 2019an eneizkia duen baino izena
onartzeko hartutako erabakiaren arrazoi bidea hautatzea deliberatu du. Eta gaizadatuta kulturarloan, hasi da Sormen euskal kulturaren soka astintzen. Bart hasi da Sormeneren bigarren edizioa, goizean ikaslentzako tailerrak izan zituzten, formol laborategiaren eskutik eta arratsaldean aldiz. Elbira Zipitria eta emakume irakasleak ardatz, hainbat ekitalditxo egin zituzten, alaxe jaso zuen eguna Binke, Galdakao eta Usansoloko aldizkariak. Galdakaora etorri gea, Sormene egitasmoan barrun, eta Sormenen tailerrak, emanaldiak eta hainbat ekintza antolatzen dianez, gure kasun, gu formol laborategitik etorri gea, tailer bat ematea, LH-ko ikasleekin eta gero batxillerrekoekin, eta pixkat azaltzea gure sormen prozesua zein izan dan, album gure antzezlana aurkeztea pixkat, eta baita ere sormen prozesuko ariketak gaiekin partekatzea. Bai, guztiz. Dena laburtu. Bai, dena super ondo esan du, bai, batez ere da hori, kontrastatzea ariketa ohiko batzuk itea baino gehiago da, guk erabili izan deuna gure materiala sortzeko, beraiekin partekatzea, orduan interesante izango da ikustea, guk nola bizien gure sormen prozesua, eta hori feedback baten nola gauzatzean, edo beraiek ez bizipen ateratzea dituzten gure sormen prozesutik. Ezarkak eman momentu baina ezin da. Ezkerrik asko. Egin lan guztia gaitik. Oso. Eta berehala etorri zait Elbirarekin bizi izandako 2 urte haiek, 2 urte luzeak dira, eta zenbat gauza esote nituen ikusi eta bizi izan berarekin. Hitz egin dugu gauza askotaz. Lehenbizi, Elbirari buruz hitz egin dut, eta gero baita ere esan dugu nola dagoen adibidez euskararen arazo bada, gertatzen ari dela ikastetxetan. Ikusten dugu nola ikastetxetan ikasten dutela, baina gure hizkuntza euskara hartzen dutela beharrezkoa bezala, eta ikasi behar dutela bakarrik irakaskuntzarako, bakarrik hortarako, eta ez bizitzeko. Bada gertutik jarraituko dugu Sormen egunotan artean, asteazkenak besterako argazki batzuk ere utzi dizkigu Gasteizen Ezker Independentistaren proiektuarekin bat egiten duten hainbat gaztek agerraldia egin dute. Azaroaren 20 Euskal Herria Bilduk deitutako manifestazioarekin bat egin eta gazteriari mobilizazioan parte hartzera deitzeko. Izar Hernandok eta Xavier Ruiz de Larramendik hartu dute hitza bertan esateko gazteak Bilbora joango direla besteak beste euren hitza balioan jartzeko. Eta Bilbora joango gara ere, autoritarismoari bizkarra emateko. Ze orain arte esandako guztia gutxi balitz, gainera, gaur egun gazteok bizi dugun miseria egoeraren erantzule, egin nahi gaituzte sistemaren gabezi guzti horiek estali edo justifikatu nahian. Horregatik saltzen dute, guztiaz paso egiten duen gazteri baten irudia, erabat despolitizatua den gazteriaren irudia, eta soilik etengabeko kontsumo eta desfasean pentsatzen duen gazteriaren irudia. Eta gainera, hori guztia, esandako guztia gutxi balitz, ikusi dugu azken hilabeteetan, pandemiaren garairik zailenetan, nola izan garen kriminalizatuak, nola aurkeztu gaituzten arduragabe hutsak bezala, eta nola jarri nahi izan duten gaitz guztien sama gure bizkarraren gainean. Argi dago beraz, erabakiguneetan, nahiago dutela gazteotaz hitz egin, gazteon ahotsa entzunaraztea baino. Eta Gazteria Zikama ikasle antolakundeak iragarri duenez, abenduaren 15ean Nafarroan ematen den euskararen zonifikazioaren aurka aterako dira kalera ikasleak hezkuntza komunitatearekin batera. Euskararen legeak 35 urte beteko ditu aurten eta ikasle mugimendutik euskararen egoera hobetuko duen lege baten aldeko borrokan euren ekarpena egin nahi du Ikamak.
Abenduak 15 kalera aterako gara ikamako ikasleak hezkuntza komunitatearekin batera. Eta aldarrikatzen duguna da abenduak 15 Euskara zonifikazioaren legearen 35. urte hurrena da, eta orduan honekin hautsi nahi dugu Nafarroa euskalduna izateko. Urteetan zehar maila ezberdinetako biztanleak sortu ditu zonifikazioak, eta zapalkuntza honek eragin zuzena izan du Nafarroako ikasleriarengan. Legeak ezarritako eremu ez euskaldunean ez dago euskaraz ikasteko aukerarik, eta eredu publikoan eta eredu mixtoan ugariak dira euskaraz ikasteko aurkitzen ditugun trabak. Hamarkada guzti hauetan zehar 100 ikasleoi 100 kilometro egitera behartu izan gaituzte, gure hizkuntzan ikasi ahal izateko. Beste hainbatek ezin izan ditugu euskaraz ikasteko jartzen dizkiguten traba guztiak gainditu. Geroz eta gehiago gara lege honek eragiten dizkigun zapalkuntzekin bukatzeko beharra dugunok. Behar honetatik jaiotzen da gaurkoan aurkezten dugun dinamika. Ikasleok zuzenan jasaten ditugun zapalkuntzak plazaratu eta gure beharrak erdigunean jarriko ditugu. Nafarroa bat delako eta ez hiru. Ikasleok gure hizkuntzaren eskubidea aldarrikatuko dugu. Horrez gain asteburuan zehar ostiral honetan hasita okupazio jardunaldiak egingo dituzte Portugaleteko Sastraka gaztetxean. Bertako kida da Inigo Lopez eta egonaldien antolatzailetako bat ere bada. Eguerdiko magazinean izan da bera eta topaketaren helburu eztaritu da entzun dezagun. Sastraka gaztetxean urtebete pasatxo daramaguia okupatu genuenetik, eta zentzu horretan 1000 prozesu bizi izan ditugu, eta batzuk nahiko intensoak izan dira, esan ezagun nahiko urte intensoa izan dela zentzu horretan. Orduan, urte horretan bizitakoarekin gure kuriosidad eta beharretatik atera eta hoiei erantzuteko beharra ikusi dugu hitzaldi batzuk antolatzea edo zentzu horretan jardunaldiak antolatzea. Bada gazteriaren bueltakoak ala iritsi gara albistegiaren bukaerara ohiko moduan, proposamen musikal batekin utziko zaituztegu gaurkoan ere, jarraian Ruper Ordorikaren disko berria irekitzen duen, Santa Anara kantua klabe kubatarrean grabatutako lan berezi honetan, hango eta hemengo lehen mailako musikariak izan ditu lagun. Beraz gustatuko zaizuelakoan besterik ez guraldetik hauek izan dira eguerdiak guran gaurrutzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Santanara, noala Santanara, goiz-goizik egun ona, atera da kai aldera, noani aragia jalgitzen da. Itxasoko alpetik Santanara